Ariketa honetan berriz, PV bikoitza M komutazio zelula, komutazio frekuentzia 13 kHz, iturrien balioak ematen dizkigute, bobinaren balioa ez, kizkurra ematen digute, esaten digute egoera egonkorrean onutza elegatzen den potentzia, beraz, tensio bat badaukagu eta potentzia ere bai, jakin dezakegu ze intentsitate ari dena elegatzen egoera egonkorretan, eta esaten digute zenbat balio duen bat iturriko korrontearen piko balio maksimoa, edota iturri hontako intensitatea marrazten badugu, hor bertan ikusi dezakegu uste dut. Ja, esan bezala, hau 223, hau 1 voltio, L ez dakigu. Frekuentzia, komutazio frekuentzia, 13 kilohertzio, 13 kilohertzio. Eta komutazio periodoa, honen inbertsoa, 77 mikrosegundo. Hauxek izango ziren balioak. Bale, bobina ez digute ematen, esaten digute egoera egonkorrean kizkurdura hau dela, bobinaren korrontearen kizkurra 2 amper da, piko, beraz, hortik erabili dezakegu informazio hori. Kizkurraren formula egoera egonkorrean hau zan, zegoen bobinaren menpe ez dakigula, komutazio frekuentziaren menpe badakigula, eta iturrien menpe badakigula, haundiena, ken txikia, bider txikia, zati haundia. Bat, hor laxe. Orduen hemendik L kalkulatzen badegu, kizkurdura hori izateko niri atera zait 2,4 milihenrio. Egoera honetan, 2,4 milihenrio izan berko da bobina hau, kizkurdura hori izateko tensio hauekin. Bale? Zer esaten digute? Egoera egonkorrean, potentzia hori daukagu bigarren iturrian. P2 2000 batio. Bale, horrek esan nahi du? Intensitate, IB edo IL-en daukagun intensitatea egonkortuta da potentzia hori, zati intensitatea, zati tensioa, ehun ez da, bai, 124 amper nahi ditugu, gorankorretan, 24 amper gabiltza hornitzen onutza. Eta kizkurdura horrela baldin bada, egoera egonkorrean daukagun egoera, hausi izan behar da denboran. Periodoak horlaxe baldin badira, lan zikloa izango zen, kuriositatez, lan zikloa egoera egonkorrean da E2 zati E1, E2 da E1 zati 273, eta hori uste kalkulatu duela, 0,33, beraz, gutxi gora, hemen egongo zen on, biztuta, eta hemen intensitatea egon behar da. Igotzen, denbora erortzeko, berez ere igotzeko, iaiaren bat baino gehiago, erortzeko horrelaxe arituko zen, egoera egonkorrean, hemen periodoaren T bider 0,33ko denbora bat, hau baldin badate, hau izango zen hori, T bider 0,33. Bale, orduan, esan dugu batez besteko balioa, potentzia hau emateko, hau zen 24 amper. Hau da, 24 amper. Eta kizkurdura baldin bada 2 amper, osotara, hemen izan behar dugu 25, eta hemen 23. Beraz, eskatzen ari dugutena zein da bat iturriko intensitatearen piko balio, piko maksima. Irudikatzen badegu hemen I bat, hemen bertan ikusi dezakegu, baina hemen I bat irudikatzen badegu, I bat intensitate hau izan behar da 0 hau iriketa dagoenean, dala hemen, 0, periodoa da, baldin bada nutzaino, periodoa, bite, izan behar da 0 itxita dagoenean, baina S bat itxita dagoenean, hau izan behar dugu. 23tik 25era. Horlaxe, hemen ingo behar dugu 23tik 25era. Hau izan behar da, I bat intensitatearen evoluzioa denboran. Gogoratzazio hau izan behar da 0,23 biderte, 0,28 biderte, zakitzen behar ateratzen den, T77 mikrosegundo, eta intensitatearen forma hause. Hemen, 25 amper, hemen, 23, erdian 24, beraz, eskatzen diguten bat iturriko korrontearen piko balio maksimoa, 25 amper. 25 amper, baina, guk dena amarraztu dugu.